estado que... Aurkeztu dugu, eta jasotako babesa egin, hautesiok konpromisoa dugu herri programan zehaztutakoa aurrera eramateko. Mariana, Garate. Julia. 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 Cambio, el tirita, el famoso tirita, pues podemos mejorar ese problema. Konpromisoa hartzea lana arduraz eta erantzukizunez egingo da, eta saiatu gara izela guztiok akapio izatea. Denok ikusten dugu gaur egungo egoera eskuinari politikoa asko aldatu dela, eta orain behar duguna da gobernu leial, tinko, indartsu, batera elektzian, hori denok ikusten dugu.